urte honetan e, martxan e, jarri zela hain zuzen ere, ez, hauteskunde prozesua, eta beraz, ezarleen ez, hauteskundekin, pasan astean burututako hauteskundekin, ba urte hasieran egin beharrekoa zen e, Euskal Kutsetako batzarra berritzeko prozesua azkenean amaitu eginda. Aipatu behar da, bezeroen talde, bueno honetan lortutako ez, emaitzak e, biltzen plataformaren e, izan duten babes garrantzitsua lehenik eta behin azpimarratu nahiko genukela. Ez. Duela aste pare bat, esaten genuen, Euskal Herria bilduren zate garrantzitsua zela hain zuzen ere bezeroen talde horrek defendatzen zituen hildoak e, hilduak eta planteamenduak, horren aldeko apostu egiten genuen eta iruditzen zaigu lehenik eta behin garrantzitsua dela biltzen e, plataformak hiru hauteskundeetan, hiru kutsetako hauteskundeetan, lortu dituen e, ba, emaitzak, eta nola baitu uste dugu emaitza horiek ere, nola bai egiten dutela, ba, duela ja urte bete luze, udal eta aldundietan ere lortutako emaitzekin batera, errealitate Euskal Herrian aldatzen ari den errealitate sozial, sozialak ere bere poliki-poliki bere eragina duela, bere eragin berria duela, instituzioetan eta kasonetan ere kutsetako batzarretan eta horrela herritarren borondatea benetan ordezkatuko dituzten batzarrak sortzen e, ari zirela eta sortu direla jadanik lengua asteko emaitza hoiekin, ez? Egia da kritikoak izan ginela eta garela hain zuzen ere kutxen legearekin eta horren ondorio segindako aldaketekin, baina realitatea da gutxienez momentu honetan, bueno, anistasun hori euskal gizartean eta jendartan dagoen anistasun hori ordezkatzeko aukera izan dela eta hori jadanik badagoela, ez? Eta uste dugu sortu diren batzar berri berri horiekin batzarra osatzen duten taldeetan jaso jaso degun e, sostenguarekin, bai instituzioetatik hautatuak izan diren ordezkariekin eta esan dugon bezala ere biltzen plataformak osatu duen e, edo lortu duen babesarekin, manu hori irekitzen e, zaizkiola azkeneko hilabetetan hartu izan diren erabaki batzuen gainean norabide aldaketa egiteari. Eta bereziki azpimarratu nahi dugu norabide aldaketaren e, garrantzia. Hain zuzen ere gure ustez tamales onartu, ba, izan diren e, urratsak eta orrandu, e, onartu den norabidea eta azkeneko hilabetetan pepek eta PNVk bideratu duten hildoa e, guztiz ekidin beharrekoa e, zelako eta horretarako alegia, bueno, pues e, bestelako norabide bat jorratzeko aukera zegolako eta hemen ireki delako, ez iruditzen zaigu oso nabarmena dela, etxe desjabetzen e, inguruan egoera nola ugaritzen e, ari da, eta ipatu behar da, bose, kasu haundi, oso haundi batean, kutsaban dela horren e, ardura, bai, ardura una, berau dela, hain zuzen ere, e, bueno, desjabetze asko eta asko burutzen ari den instituzioa, Bestetik ere iruditzen zaigu oso garbi e, dela, hain zuzen ere, bi alderdi politikoek nola kopatu egiten duten zuzendaritza bat eta bere alderdi politikoien eta inter, alderdi interesen arabera jokatzen ari den eta baita ere desjabetzen kasua aipatu nahi dugun bezala ere, iruditzen zaigu oso garbi dagola herri honetak. Herri honek bizi duen e, krisi ekonomikoaren aurran, ba herri honetako ekonomia edo enplegua sortzeari begira Eta oro krisi ekonomikoa gainditzeari begira ze gutxi den egiten e, ari dena momentu honetan Kutxabanken e, aldetik, ez. Eta hori gutxi balitz, ba bezala, une honetan iragarrita dago edo zein momentuan erreforma finantziero berri baten e, bitartez eta horretarako ja batzarretan egin ziren egin beharreko aldaketa guztiak privatizazioari ateak ireki dakizkioken urras baten aurrean egon gaitezke, Horrek suposatzen duen guztiarekin. Gure ustez, etxe desjabetzeak, ekonomiari lagundu nahi ez izateak, privatizazioari ateak e, irekitzeak, oroar gauza guztioiek bestelako norabide bat eskatzen dute, eta esaten genuen bezala, hiru euskal kutsetako batzaretako egoera berriak, aukera, aukera berriak e, ireki, ireki dituzte. Eta norabide horretan, aukera berriak irekitzen dituztelako eta bestelako norabide batean, arraun egin daitekelako Jadanik gaurko gunean hemen iragarri nahi dugu gure borondatea akordioetara heltzeko eta nolabait euskal Kutxen sorreran eta hasieran zeuden e, bueno, oinarria berreskuratze aldera, ba, beharrezkoak diren akordioak e, lortzeko borondatea dugula. Bai herriko pertsona, Euskal Herriko pertsona eta ekonomiarentza funtzio soziala izango duen e, bai, finantzia erakundea izateko, bai etxe desjabetzeekin bengoan e, e amaitzeko, bai ekonomia, e, benetako ekonomiari eta persone begirako politika e, egiteko eta ez espekulazioari begira, eta baitare, bos, bigarren maila batean edo ilugarren maila batean gelditzen ari den gizarte ekintza mantendu eta indartzeari begira. Uste dugu, gai guzti hoiek, garrantzia handikoa direla eta gai guzti hoiek bultzatzeko norabide bat behar den neurrian, EH Bilduk bai, gaurko egunean bere akordiorako borondatean, nola baite, luzatu nahi du, norabide Norabide horretan. Horregatik eta espreski azpimarratu nahi dugu herrialde bakoitzeko emaitzak astertu ondoren Gipuzkoan ordezkari gehien dituen bai indarra indarra dela, e, kasu honetan ba bueno bere burua eskertzale eta bertzale e, eta soberanista sentitzen direne kandidatura eta ordezkari ezberdineen aldetik e, izendatutako meretzi bai kontseiari eta tik, ba, ia, ia, itzeiten ari garela, hori mazazpi e, ordezkari inguru, horrelako planteamenduekin, bai, ordezkatuak e, sentitu daitezkela, eta beraz, jadanei gaurko egunean, iragarri nahi dugu, ba, e, kutsen batzarrean e, ordezkaritza duten talde guztiekin, elkarrizketa kabiatzeko dinamikari ekingo diogula, gure gain hartzen, hartzen dugula, lehen aipatu dugun e, irizpidekin e, aurrera urratsak e, bai, emateko, ez? E, aipatu behar da, espero dugula, talde, bai, ezberdi inak aipatzen ditugunean, itzeiten ari garela, bai, instituzioen e, ordezkaritzen ikuspuntutik, eta baita ere, bezero eta eragile sozialen ikuspuntutik, egin daitezken harremana e, berriro diogu, kutsen ispiritua asierako oinarria, babesteko beharra ulertuko dutela, eta batzue bilatzen duten e, alderdikeria, espekulazioa eta asmo privatizatzaileak e, albo batera ustea. Hoiek izango dira, maila batean, edo mailari garrantzitsuena gure harremanak e, bultzatuko dituzten arrazoi nagusiaz. Eta era berean ere esan nahi du Araban eta Bizkaiaren kasuan lehenengo Bueno, indarra ez baldin bagera ere, lortutako emaitzek ere garrantzia baduela, eta bueno, kontaktuak astearen zai gelditzen garela. Pentsatzen du kasu honetan ez dagokigula e, guri, eta beraz, e, bueno, normaltzate hartzen dugula, bestelako bai, norabidean aukerak irekiko balira, Ba beste batzuei egokitza lehen urratxe ematea, edo nolare beste eragilek urratxak emango ez balituzte, gure gainere hartuko genuke, hain zuzen ere, elkarrizketak abiatzea, eta bestelako norabidean, aipatzen genuen ikutsaren izaera soziala eta gizarte ekintzaren defensaren e, arira, ba, nola baite bueno, guk ere harremanak jorratzea herrialde hoietan, bestelako urratsak eta bestelako ordezkaritzak e, lortu, lortu asmus.